Aurte esperimentatu dugun kazolatxoa lore porusalda deitzen da. Ikusten duzunez lore forma dauka, bale? Plateraren oinarria haragik fondo batekin egiten dugu, poru patatak egosten ditugu eta dena bateratzen dugu. Gero makaioa konfitatzen dugu, piperra eta tipularekin, eta ogia eta bera azalarekin esan dudan bezala inguratzen dugu, lore forma bateko. Eta bukatzeko urdaiazpiko birrindua gainetu gutatzen dugu. Bai, ez da gerturatzen jende asko, ez da nabaritzen aiuna masa, baina jende desberdina etortzen da. Ohiko ez diren bezeroak gerturatzen dira probatzera, ikusten dutu desberdinetan eta etortzen dira. Eta jendeak zer esaten du, gustatzen zaio? Bai, gustatzen zaio, fina dago, kremita oso ona dago, fina dago eta erraz jaten da, ez da ez erarrar edo horrelako zerbait. Orduan jendea gonbidatzen duzu hona etortzera probatzera zuen kazolatxoa? Bai, noski, hemen gainera aste guztietan, aste honetan ordu guztietan daukagu prest, ez daukagu ordu finkorik salgai izateko. Orduan etortzeko, ez? Bai, bai. Taberna ireki genuenetik, uste dut aurten 3. urtea dela, parte hartzen dugula. Eta zer da aurten prestatu duzuena? Aurten egin dugu, soia pixkat kontuan hartuta, soiko onjoekin egindako marmitako bat, eta hegaluze gorriarekin egindako plater bat, kasualika bat. Orokorrean talde osoa egiten dugu brainstorm edo horrelako bat, eta gero kasuelikaren garapena edo jorratu nik egiten dut, baina ideia denona da, talde guztiarena. Eta nola da erabakia hartzeko prozesua? Probatzen dituzu ezberdinak edo? Normalean izaten da pedrada bat. Ez dugu horrelako probarik egiten, ez? Pentsatzen dugu hau egin behar dugula eta egiten dugu. Azkenean hau hasi zen batez ere izenarekin, ez? Marmita koko, kokoarekin egindako marmitako bat eta hortik aurrera jorratu egin genuen ideia. Bai, azkenean horrelako momentuak jendea erakartzen dute eta lana asko somatzen da. Niri gustatzen zait, baina denbora daukadanean. Denbora baldin badaukagu joaten gara, bai, probatzera. Eta nola ikusten duzu? Aurten ezakit ez naiz momentuz joan, baina orokorrean oso nivel altua egoten da. Noizbait irabazi duzue? Ez. Ez dugu ez. Orokorrean eskatzen dituzte nolako eraman behar direla prozesu batzuk lapikoa egiteko. Adibidez, lapiko bat erabili, izan behar da igual egositako zerbait izan, guk egiten ditugu guztiz kontrakoak diren gauzak, eta normalean, apurtzen dugu pixka bat eskema, ez?
Nik uste ez dut uste irabazleak izan behar garenik, baina bueno, beti saiatzen gara zerbait ezberdina egiten, eta ea zer gertatzen den. Irabazi edo ez irabazi, azkenean guk pilatzen duguna da bezeroa erakartzea eta bezeroari gustokoa izatea, ez? Orokorrean beste pintxo batzuk edo eskaintzen ditugu, eta lapikoa gustoko dutenez gelditzen dira azkenean. Astebarruan 12:30 gaueko 10:30 arte, eta larunbatetan ordutegia zabalagoa da. Igual 12:00 11:00 edo,